berdintasuneko egoera, ekintza zein jarrera sexista. Eta eraso horiek erailketaraino ere eramanak dira batzuk. Ontxe prentzaurreko eukiozue ueteko kideak, eta ze nundi sortzen da edo nundik deitxozue prentzaurreko hori. Sin más, aurten 2012 ikasturtean ja honezkeo bi erailketa aukitugu Euskal Herrian, bat urtia bukatu baina Euskal Araban, eta bestia urtarrilean, ez da? Bai, urtarrilean bestia Antxoainen. Otsaila hasieran uste dut izan. Bai, Montxe izeneko emakume bat erailtzuen. Eta, bain arte, honek uste du urte berria hasi dela, baina indarkeria sexistak ez dakala etzenik Euskal Herrian ez beste inon. Hasi eguneroko erasotatik, ikuituak irainak, hezkuntza eskidezalea, erailketetaino. Eta, bain arte egin izan ditugu, erailketa gertatu izan denetan konzentrazio bat, pankarta jarri, baina nahi genuen pixka bat hortikan haratago junda benetan gure amorrua erakutsi eta baita ere indarkeri sexista modu integralian erantzun. Eta horregatik pentsatu dugu Euskal Herriko mundu martxan protokoloak bat inda eta hori oinarritzen hartuta pixkat gure protokoloa zehatzea. Azkenean horrek ere eragina izan duz Euskal Herriko emakumeen mundu martxako plataformak orain dela gutxi atera du Euskal Herriko mugimendu feministarako protokoloa urtarrila edo otsailean uste dut onartu zutela eta hortik hartu genuen ideia Gasteizko kampuserako ere gurera egokitutako protokolo bat egiteko. Eta zer zehaztu zuen protokolo horretan? Alde batetik finkatzen da eraso sexistei modu orokorrean aurre egiteko neurri batzuk planteatzen dira, eta osartzen da autodefentsa adibidez. Guetetik autodefentsa lantalde bat sortu dugu eta pentsatzen dugu ikaskostea bukatu baino lehen eta jartxo batzuko itia. Eta gero, mugimendu feminista indartu eta beste horrelako neurri orokor batzuk. Eta gero ja muturreko eraso sexista bat gertatzen denean, eta erailketa da hori, hori gertatzen denean protokolo zehatz bat segitzeko jarri dugu. Prentsa, komunikabideetan agertu. Prentsa idatzian agertu eta 24 ordura, elkartuko gineak goizeko 8:30 filoko ikasle gelan, prestatzeko eguerdirako mobilizazioak. Eta hori izango zen 12an, ingo genuke txilibitada bat, fakultate guztietatik, eraso hori salatzeko. Eta bestalde ere 3 pankarta utzi ditugu presten filoko ikasle gelan, lelo orokor batekin, indarkeria sexistaren aurrean autodefentsa feminista uste dela. Eta hori, ja preste edukitzeko eta erailketa izan eta segidan unibertsitatean zehar jartzen. Azkenik, dei egin nahi diogu ikasleriari erasoen aurkako borrokan parte aktibo izan eta alduen heinean feminismorazko pausoak eman ditzan bakoitzak bere esparruan. Horrela soilik lortuko baitugu Euskal Herrian eraldaketa feminista. Eraso sexisten aurrean autodefentsa.